gaur, la horconera Iron Ore. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorika iztoa protagonista, Lo dijo un artista vasco. Hemen ematen zion hasera burdinbide horrek. Horatzean Errontegi Zubila dakusazue, horren parian egongotzian Larkonerako zamagailuak, eta hementxe begira beste bideo baten ikusitako draga berbera duzue. Han Bilboko itxuginak amaitzen ziren edo hasten ziren kontu hartan, hemen ere holako lanetan dabiltza, badakizue, hemendik ez dakik zenbat denboratara, printzipioz aurten bukatua beharko luke, hau Padralesek, gure gaur eguneko lehendakariak, orain dela 2 edo 3 urte botatakoa izan zen. Bai, margen deretsako bidegorria eta bai eta zubi mugikor hau bukatuak egon behar ziren. Beraz horretxegatik diot, ez dakigula, noiz bukatuko dituzten hau lan hauetxek. Eta hemen, garai bateko Barakaldoko Labegan geundeke. Ze hementxe eraiki baitziren, gerora Altos Hornos de Bizkaia izango ziren faktorietako bat. Bestea, ez dakit ikusten den, ze eguzkiarekin ez dute bater ikusten, baina alboan legoken gaur eguneko Kaikuko plataforma horretan, egon zen Txabarriren La Bizkaina eta hementxe berton El Carmen Fabrika Ibarra Anaiena. Beraz, onarte handitxik, Errontegi Zubitik, han Horkonerako zamaketa gune hartatik, onantza beste ramal bat heltzen zen, zuzenean El Carmen Fabrikari, han Trapagaranen, Trianoko mendietan ustiatzen zen, arekin fabrika bera hornitzeko. Artista vasco. Trenaren erraiak, edo burdinbidea, eta hementxe bertan, zonaldeko izarrik dizdiratsuena, naiz eta jendeak paseotxoa ematen duen enean, ez den konturatzen, hori dela, garai batean Barakaldo punta-puntara eraman zuen elementuetariko azkena ia. Arantza joango gara, Trianoko mendietarantza, errekartura heldu, baina errekatxora sartu bitartean, beste bidetxo bat hartuko dugu, printzipioz, trenarek egiten zuen ibilbidearen testigu mutua izango zen. Hemen Lutxanoko auzo horretan, hementxe atzeko erekin, itxusin Laganodabako hauetan, zer zegoen kokatuta. Alde batetik La Huertaka, baina hori geroagokoa da. Hementxe egon ziren, trenbide hartakin erlazionaturiko ingenieriaen etxebizitzak. Eta etxebizitzaiek arkitektonikoki egia esateko altxorra ziren. Barakaldo izango da, eta batez ere Soeren garaian, gure Pera eta Kontxuren garaian, garaionak, konpainerez, haien garaietan, nola, espekulazio kontuekin eta Laroioko krisia, eta hori baino lehenago, hemengo patrimonio urbano guztia, txikituz joan ziren. Gaur egunean, beren burkide diren perobegoak, hotxe biltzen dira gugen jeineko zerakin, han ere biosfera txikitu nahi dute. Partido Nacionalista Vasco, lo del ojo era Tabasco.
ba, hau orkonerako burdinbide hontako pasarterik politena. Politena, baina linterna beharrezkoa da, Kaso honetan ni mobilarekin egoten naiz normalean, baina, bueno, tunel luzeska da, ez dauka iluminaziorik, zonalde hau guztiz utzita dago, hor goian supersurra bai, baina besterik ez amendik, eta, tunela hementxe dugu, baina harrigarria iruditzen zait, hemendik bertatik, garai batean, burdinbidea pasatzea, orduan, Jesus, ez dakite, honako bidea hartuko zuen, hortik subitxo bat izango zuen, badago pasarte bat oso bide estua duguna, mendiko bidea, grabilarekin eta horrela, eta bueno, ikusten duzuenez, Barakaldoko tartea ez dago mapetan eta bidegorri agertzen du, baina ez dago bidegorri bezala jarrita. Eta hortik bai, Trapaganengo alde guztia bidegorri elegante batez hormituta dago. Baina hemen Barakaldon, batez. Egia esateko, ez du ere beharrik, zeholane divertigarriagoa da ene ustetan. Bueno, pixka bagoaz irtetzen. Ikusten duzu bastak gaserentzako den edo urentzako, urarentzako izango da, hemen eskerriko beste kontu hau. Goitik ere, errosago joan daiteke bizikletarekin ez, baina ibiltzen bai. Eta, hau, abenturilla polit bat da, sorpresatxoa ere suposatzen duelako, baina esaten ditutena, azkenean, argitxoa beharrezkoa da. Gertatzen dena gaur egunean, denok, eramaten dugula mobila soinean, eta mobil guztie dutela argitxo hori. Beraz, divertigarria da. Hori bai, bizikletatik jaitsi behar gara, eta, ikusten duzuenez, basaten ditzuena. Beharko luke, honek bai, honek asfalto pixkatxo bat, lokatzarentzako. Eta, mendik gutxira ja, Trapagaraneko muga gainditu eta bidegorri polit eta eroso batekin topatuko gara. Hortxe berriro ere, supersurra eta laster batean Trapagaran. Inguruan Larkonerako Gerroguneko auzoa, etxerik gehien txuenak hortitxit daude, baina, hemen badokanu paneltxo bat, trenbidea bera, konsezioa minena, 1837 da, eta begira gari batean, nolakoa zen ingurune hau, hemen kaltzinazio labeak, panoramika bat, hau ez da askorik aldatu zerein minarik ez, baina birziklapen kontu bat dugu hor, lindane zeldaren antzekoa, eta hemen justun, hortik goitik, handitxik arantza Matamoros ez dakite errepidea edo pista dago, eta han ja Larboleda dago. Eta handi goitik ona etortzen zen plano inklinatu bat, 1300 metroko plano inklinatu bat, eta handi, Larboledako mehatze multzo guzti horretatik kristoren mineralpila heltzen zen, ez dakite, terraza natural edo artifizial honetara. Hane, lehentxua argazkian agertzen zen loko hori. Eta hemen jabai, tren horretan kargatu eta Barakaldon ditugun zamaleku horretara arte joaten zen mineralez beteta. Beraz, hementxe hasten zen, edo bukatu trenbide horren historia.